309 hilketa eta 1000 kartzelaratze aztertzeko kereila aurkeztuko du Iruñeko udalak. Frankismo garaiko izugarrikeria horiek ikertu gabe daudela oroitarazi du. Iruñeko udalak ostiral honetan, martxoaren 17an sartuko duela kereila eta alde horretatik eskatuko dugu kereila horretan ikerketa bat 309 pertsona erail zituztelako gaur dakigunez behintzat Iruñan, hiri honetan garai horretan eta garai berean Gerra Zibila eta geroko zapalketa garaian gartzelatu ziren 1000 pertsona baino gehiago. Argentinan zabaldu den kereilari gehituko zaio Iruñeko udalarena. Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikerlariek frankismoko krimenen memoria historikoaren Iruñeko bulegoaren bitartez eginiko ikerketan 100 hilketa, atxilotze eta jazarpen aztertu dituzten arren, 17 iruindarren kasuen inguruan eraiki dute kereila. Arrazoi teknikoengatik hautatu dituzte 17 kasu horiek peritu txostena osatzeko. Transizioak ez zuela behar bezala arakatu garai hori eta gertatutako erailketak. Eta gaur egun orain arte behintzat ez da existitu borondate bat delitu eta erailketa horiek behar bezala aztertzeko. Biktimak eta haien familikoek urte gehiegi daramatzate itxoiten ia instituzioak erakundeak noiz hasten garen lanean gai honetan eta zentzu honetan udal honek nahi izan du sartu kereila eta lanean jarri